Kaixo, gaurko platera oso sinplea da. Gaurko naiz azokara eta ikusi ditut zantzuri izugarriak, oso lodiak. Orduan pentsatuet zantzuriak egitea baino labean. Eta hori da ingo. Botako dugu gatz pixkat. Txuri pixka baita, hor. Eta abexit pixkat ere. Eta hori ingo duguna da zantzuriak hemen jarri. Ikusi, eta dia zantzuri lodiak. Hori labean egiteko oso nadia, estuak badira, ez dira oso ondo behatzen, behortzen dira gehiagin. Horaxe, orduan, hemen berriz. Gatza. Txuria. Horaxe. Eta perrexila. Eta azkenik nola ez, olioa virgen extra, olioa. Bueno, eta nahi, tapatuko dugu. Eta itxiko dugu. Eta hori izan da papillot. Hoxe egingo dugu. Itxiko dugu alde batetikan. Bestetikan ere. Holaxe. Eta azkenik bazterrak. Eta hau, labean sartuko dugu. Gutxienez ordu erdi bat. Ordu erdi bat pasa da eta orduan ikusiko dugu nola etu diren zantzuriak. Oso txurana dute, akitxo goina dauden, oso biguina daude. Orduan, hemen daukagu gatz maldon pixkat eta gero kanoniko batzuekin lagunduko da.